Hay días para pasear por Roncal y disfrutar de su belleza, de su historia, esquiar, visitar la Casa Museo de Julián Pillarre. Pero también hay días para reconocer y agradecer. Hoy es uno de ellos. A lo largo de los años hemos homenajeado a personas valientes, emprendedoras, que han apostado por quedarse, por trabajar aquí, por mantener viva la economía, la identidad y el día a día de nuestros pueblos. Egunak daude Erronkarin paseatzeko eta bertako edertasunaz eta historiaz gozatzeko. Eskiatzeko, Julian Gaiarre etxe museoa bisitatzeko, baina aitortzeko eta eskertzeko egunak ere badaude. Gaur horietako bat da. Urteetan zehar pertsona ausartak omendu ditugu. Ekintzaileak hemen geratzearen alde egin dutenak, hemen lan egitearen alde gure herriaren ekonomia, nortasuna eta egunerokotasuna bizirik mantentzen dituztenak. Este año queremos hacer algo parecido, pero con una mirada más amplia. Porque el homenaje de hoy va para una empresa que no solo ha estado, sino que sigue estando. Que ha resistido tiempos difíciles, ha crecido, ha generado empleo, oportunidades y estabilidad. Y lleva décadas haciendo que el nombre de Roncal suene con fuerza, también en la industria agroalimentaria de calidad. Enaquesa es una empresa que ha formado parte del paisaje económico y social del valle, que ha creído en la tierra y en su gente, que ha sumado en innovación, producción y arraigo. Aurten, antzeko zerbait egin nahi dugu, baina begirada zabalago batez. Izan ere, egon izan ez ezik, oraindik hemen jarraitzen duen enpresa bat omentzen baitugu. Garai zailei aurrera egin diena, hazi egin dena, enplegua, aukerak eta egonkortasuna sortu dituena. Hamarkadak daramatzala, Erronkari izena indarrez entzunarazten kalitatezko nekazaritza elikagaien industria. Ibarreko paisaia ekonomikoaren eta sozialaren parte izan da Enakesa. Lurrean eta bere jendearengan sinetsi duena, berrikuntzan, ekoizpenean eta errotzean batu duena. Y en este momento cedemos también el micro a Enakesa para que nos diga unas palabras. En primer lugar, agradecer evidentemente al Valle, que sin el Valle no sería nada, y a los trabajadores No se oye. especial, y luego a los ganaderos que tenemos, evidentemente, No se oye. Poco más, y a celebrarlo todos. Por todo ello, el Día del Queso Roncal quiere agradeceros hoy con este pequeño gesto, simbólico pero sincero. Esta rodaja de madera con la inscripción a la memoria no se le acaba el tiempo, porque vuestro trabajo forma parte ya de la memoria de nuestro tiempo. Muchas gracias a todo el equipo de Enakesa por vuestro trabajo, por vuestro compromiso y por todo lo que representáis. Enhorabuena y gracias. Horregatik guztiagatik, Erronkari gaztearen egunak eskerrak eman nahi dizkizue gaur. Keinu txiki honekin, simbolikoa baina zentzuzkoa. Oharpenari ez dago bat altentea, gure arbasoek zioten moduan, inskripzioa duen egurzera honekin, zuen lana gure lurraren oroimenaren parte baitaia. Eskerrik anitz Enakesako talde osoari, zuen lanagatik, zuen konpromisoagatik eta ordezkatzen duzuen guztiari. Zorionak mila esker. Mira, el que mejor está. Que sí. A las 2. Míralo. Ahí. Más adelante. Ah, está el relevo.